bat herritan ume txiki bat hurbiltzen zitzaizunean. Eren neurrian jartzen zenekin eramaitakor xumean. Txiki izenez, txiki gorputzez, haundia maitasunean. Ta haundiago bilakatuko zara etorkizunean, zure txikitasunean. Banoa! Zer deu? Kaixo, egunon. Gurutze eta basarria? Bai? Zu iztu eta jauna azara noski. Bai? Basarri honetara bidali naute morroi. Morroi honea? Nik ez dut morroik eskatu ordea. Kontxo, bani ona gurutzetara bidali naute, zure morroi izateko hilabetean. Ze? Pasa. Eta, nola duk izena? Andoni. Ja, niri Jose Miguel esaten zidatek. Gozaldu alduk? Ez? Gauza hundirik etzeukeat, baina prestatuko iatzeo zer? Ez, nik prestatuko dut. Ik? Bai. Arraioa! Morroi kompletoa izi, beraz? Beno, urte bete egon nintzen Londresko etxe batean inglesa ikasten. Eta han, etxeko lan guztiak egiten ere ikasi behar izan nuen. Kontxo, nik berandu zeukeat pa inglesa ikasten hasteko. Mantenu truke etorrian laiz? Alaxe da, euskara ikasi behar dut. Ik euskara ikasi, ondo asko egiten duk? Bai zera, baldintza hipotetikoak landu behar ditut. Leku onera etorri heizpa, hoiek ikastera. Ba, zera, hemen ikasiko nuela esan didate? Egia entzunai badek, poza ematen di gaurko gazteak euskara ikasi beharrez ikusteak. Ertzaina alaiz? Ez. Ezagutzen da gure hizkuntza, dezula zure gogotan, horregatikan etorri zera, ikasitzeko asmotan, ikasitare beti aurrera, zu jarraitu zazu hortan. Ikasitzea alperrik baita, gero ez egitekotan. Bai, uste dut ongi ikasiko dudala zurekin. Hona hemen, Andoni, hire baldintza hipotetikoa. Etxeak endu nahi zidatek, patxi? Zorretan alao. Bai, zea, travesti bat etorri zaidak etxera. Zer? Travesti bat? Bai, morroietan eskamea dek aldi berean. Goizean zimaurra aterako omendik, eta arratsaldean berriz, arropa plantxatu behar omentzidak. Arraioa. Hoxe beharroanik, Jose Miel. Baina nik usteiat etxeak endu nahi didala. Hipotekaren baldintzak ikasi nahi omen dizki. Ez aldaukak testamentua egina. Patxi, nik etzeuke atiltzeko bat ere asmorik, gaitu? Bai, halako abelerea zeukagu mutiltzarrok.
Hemen ditugu Lazkao Txiki eta Patxi Iraola, eta gure artean aski ezagunak direnez, agurrik egin gabe emango diegu gaia. Lan gogorrean jarriko ditugu hasieratik, Aizkorritik Txindokira egan zoazte biok. Biaje hori nola behar dan, aitxatuko detitz bian. Gu joango gera aidean eta zuek begira azpian. Beste hau ere ansartuko da globoan gukin batian. Bizar gorria erreko zaio butano ura piztian. Bizar gorria erreko zaio butano ura piztian. Bizarrak ere erreleizketak, zuk pentsatzen dezu egiz. Komeri latzak ikus beharra, guk izan gentzake berriz. Globoa zeinek gehigo errenditu, errendi behar da neurriz. Denak zutzean joango gera, hemendik eta ilargiz. Denak zutzean joango gera, hemendik eta ilargiz. Gabon! Gabon, Andoni. Gao, Jose Miel. Haude, gau, izane, egan ibili behar izan di hau. Baldintza hipotetikoa benetan. Aladek, Andoni, bertxotan tajuz egin nahi duenak denetik ikasi beharra zeukak? Galdetu niri. Nola? Ez errez. Alkandoraren sakelan azaldu da. Nian espero, hause bai gai polita bertxotarako. Ah, bai? Bai, pentsazak, Andoni, nere emazte haiz eta alkandora plantxatzen ari aizela, paper zimur bat aurkitu dek poltsikoan, eta bertan maite hitza ageridek idatzita. Bai, egoera hipotetiko ona, baina nola hasiko zinateke? Hasi, ikasi berruke, emazteak, ehundoko herri eta emanez beste batekin otena bilen edo esanez eta hortik aurrerakoak. Penadek baina, bertxotan jakingo bau, egundoko saioa egingo geniake. Trapukeritan ari altzera, senarra behondeizula, emaztearen bihotza ezin liteke horrela zula, papel hortako sekreturikan ez te jakingo sekula. Norbait maitatzen ote dezunzuk, edo inork maite zaitula. Hoi ikasi indekik buruz. Baliteke, egintzazu aproba zer horrek? Biok ezkondu ginen ordutik, biok elkarren lagun. Badakizu garrezkeroztik, zenbat maitasun daukagun. Paper txiki bat bilatu eta zertan hainbat estu asun. Eskribitutan euk jarri dizut, zuk irakurri dezazun. Ze iruditu zeik, Andoni? Ez dago gaizki. Ez dagoela gaizki? Gaizki ez, baina hobetu zitekeen.
Nola, Seguru zegonik poltsikoa, otenio nirekiko, ederki dakit aspaldi hontan, beste bat dula begiko. Trampazar hori ez zaio ondo, atera gaur nerekiko. Alegindana egin du baina, enaiz zelosa jarriko. Emazte maite nik esan dizut, maite zaitutela egiz. Ta ikusten detzu zelosa bat, egina zautela berriz. Inoiz gelditu altzera bada, zure senarraren premiz. Etxeko lana egiten dizut, astean 3 bat aldiz. Nik papel hori letu ondoren, ez tristetu, ez alaitu. Bista duka galdu xamarra, ezin diguta juzaitu. Giza honek zerbait beharta, neronek beharko zaitu. Behin 60 urte beteta, zeinek maite behar zaitu. Andoni, orain txapelketa horretan izena eman dezuenak denak ibezelakoak alditzuk? Hobeak, Peñegarikano, Sarasua, Sebastien Lizaso, Mendizabal, Euskitze, Murua, oso tropa doktorea gara. Horregatik etorri nahi zure gana. Nere gana, zertara? Izan ere, Jose Miguel, txapelketa hasteko dago eta bersotan entrenatu egin nahi nuen gogor. Zu bezalako txapeldun batekin. Orduan, ez alaiz travesti bat. Travestia? Ez. Ez aiz neri etxeak entzea etorri? Ez, Jose Miguel, ez. Baldintza hipotetikoak lantzeko intentzioarekin etorri naiz ni. Baina nerekin ez duk alakorik ikasiko. Nien hau txapeldun izan inoiz. Bururik ez duenak behar izaten du txapela askotan, Jose Miguel. ¡Oiga! ¡Quieto! Oiga, no se puede pasar. Primero tiene usted que venir al control. Ze? Izketan ez aldakik? Zer? Barkatu ezin da pasa, ez duzu ikusi, langa dago. Langa? Langak ganadua ez pasatzeko izateituk. Zer diagu Lazkao? Txiste berriren bat? Joserra Gartziarekin zitatuanago. Jose Miguel Iztu eta Kortajarrena naiz. A ber, bai, Joserra? Bai, Lazkao txekizego kemen. Jatxiko eizela? Makurtu ere egin beharko dek. Oraitz ez etorek ire bila. Barkatu, adiskidea. Zu langa pasatzen ez duten oietako azara noski? Langa? Ze langa? Hor kanpoan duzuen langa. Hori jaitsita dagoenean zu ez zara pasako noski? Ez, horretarako ze dago langa, ez pasatzeko. Banengoen bani. Kaixo, Jose Miguel. Zer modu? Ondo esan beharko. Aurrena makillatu egin beharko zaitugu. Makillatu? Bai, foko azpian egoteko makillatzea komeni da. Arraioa, zu orduan astero makillatuko zaituzte? Bai, programa daukadan guztietan. Ondo ordainduko dizute horratio, astero makillatzeare. Okerren agujeta dia, Jose Miguel.
Kaixo Izaskun, Jose Miguel Iztueta dugu gaurkoan. Arratsaldeon, urte askoan. Zuk makillatu behar nauzu? Bai, Izaskun oso nada, bateri minik eman gabe makillatuko zaitu. Agujeta latzak izaten omen ditu gero Joserrak, zure eskuetatik pasata gero. makillatuta agujetak, bai zera. Joserra, maizago ekarri behar naukona. Larrua ondatu xamarra daukazu, ez diozu kasorik eiten, ez da? Nahi baino gutxiago? Nahi baino gutxiago ez esan, hori gezurra da. Nire ustez behar baino gutxiago izango da. Arrazoi osoa daukazu. Gizonezko guztiak berdinak zarete, ez duzue larrua zaintzen. Nik behintzat behar baino gutxiago? Ba oso garrantzitsua da larruari behar duena ematea. Arrazoi osoa daukazu. Krema hidratantearekin probatu duzu inoiz? Ez, horrekin ez dut sekula probarik egin. Ba egin behartzen duke, bestela gero eta zimur gehiago aterako zaizkizu. Bai, arrazoi duzu, zimurtu xamarra daukat nik larrua. Egia esan, plantxatu baten premia ere badu nireak. Bai, oraintxe esan duzu egia. Gabon ikus entzuleok. Gaur 15 urte betetzen dira Fernando Aire Salvador hiltzela. Horretarako ekarri dugu gaur gure estudioetara Jose Miguel Iztueta, Lazkao txiki. Gabon, Jose Miguel. Gabon. Zer esango zenioke Salvadorri? Salvador, inoiz mindu bazaitut, barkamen eskean nator. Euskal profeta hobeagorik, berriz ote liteke sor. Euskerak eta bertsolariak zenbat ote dizugu zor. Bizi zinala zure ordaini, jaso gabeko Salvador. Aizaki, nori arraio jotzen dion txistua, eratu egin alai. Isilik egonadi, Salvador euskalduna duk. Bai, ez zaio ezer ulertzen. Ik ez zaio ezer ulertzen, euskalduna ere zaizeta. Bertso ederrik idatzi zenun, etzinan geldi egona. Bertsolanean gailurra zinan, ta olerkitan sakona. Txistua jotzen zuten entzako, etzinan gaur bezain hona. Usteldutzean ondu oidira, mispera eta gizona. Ederra. Ze moduz joan da saioa? Ez dakit, ondo noski, Joserra ez da kexatu behintzat eta. Ez dut ikusterik izan, beste bat makillatu behar izan dut. Ta, nolakoa zeukan, larrua? Oso gogorra, politikoa zen da. Kontxo. Listo, erresuminik edo baduzu? Ez, gozo daukat orain aurpegia. Hau ez da Euskal Telebistakoa, hau nerea da, nik erosia tori zuretzat. Ezin dizut hartu. Bai, hartu egin behar duzu, eta egunero igurtzialdi bat eman honekin. Egunero? Egunean 2 aldiz hobe. Egunean 2 aldiz, baina neska, nire adinean. Bai, egunean 2 aldiz zimurroiek entzeko, hartu. Eskerrik asko, Izaskun, baina aurpegiko zimurrak kentzeko bakarrik balioko du honek. Baita lepokoak eta eskuetakoak ere, egia esan edozein zimur kentzen du honek. Alaxe bada, hause da nik behar dudana. Egunero, aitu? Eskerrik asko eta datorren astera arte. Berriz etorri behar diat, datorren astean? Ez gizona, saioa daukagu lesakan. Bai, aztutan eukan, ikusi arte ba, eskerrik asko. Pote hau iretzako ekarri diat, to, igurtizak ondo hankartea honekin. Espeziala duk, zima hurrak entzeko.
Ez dut uste. Naizta barruan tristura gorde, aurpegia irri fartsu. Herririk herri ibili zinan, gehienean umotetsu. Goibel zeudenak alaitutzeko, bazen duen hainbat mezu. Txiste kontatzen paregabea, ta bersotan berriz maixu. Txiki handia zinan zu.